du agortuta izango set horretako eskaera hori. Beste bat egin ahal izango du. Horixe da berritasuna. Zer iruditzen, Ibon? A ber, nik uste dut gaur egunin beste kirol askotan daukogun gauza dela. Pelotian barrun, barritasune da. Baina, bueno, beste kiroletan esku honetik hartu dabe, eta usteot, nik beti jentik esaten jo, usteot hori tantu ez dala ez dau epaile estabili ondo, eta beti goten da hori dudi, eta hori penie, on ja badauko aukerie, berrikusi nahi jotein jokaldixe, eta arrazi badauko zuk esasune. Es que tiene punto de cogido yo. Berantzako borde itxen dago hori aukeri ondinok, así que ondo. Nik uste dut, berritasun positibo dela. Bueno, baia, gero erabilpenak ere on bihurtzen duen ideia hori. Eta lehen da biziko tantoan ikusi duzu, Aimarrek non jarri duen pilota. Bai, nik atzelari bisek, errebezez oso ondo jokatzen dabe, tia bigul bai bada izan aldogu apurtxu bat indartzu Aimar baino, baina Aimar bere sasoien aurrela izen da, gero atzera pasaute, beti izaten da aurrela apur bat postura motxekuek edo izaten izela, baina Aimar kasu horretan postura oso zabala dauke, oso luziek, eta berape tranquilamente aldau atzeko paretara bota da, erakutsi dago kasu honetan. Erakutsi du pilota berriarekin. Lehen da biziko tantoan ikusi duzuen, eta baske oso behartuta sartu da, baina jakina, pilota hori erreboterako utzi izan balu ere, pilota hotza eta motela, eta... Bai, ez ben eukiko, Olaranek justuen erungo ban errebotian asko jota. Urrutiak sakeak entzen ez du asmatu, eta orain pilota zaila eraman behar biladoa, Olaran ez da sartu. Atzera baske. Eutxi Aimarre. Mucho. Aile, libre. Eskumaz orain. Berriatu erra. Olaran. Aile. Aile, txibo. Mucho. Ongi baske. Bien. Mucho. Balaster, erki sartu du Aimarrek. Olaran. Baske. Aile. Sino. Elkarri bizkarra erakutsi nahirik diatzelariak. Bai, pelota oneri barrixe daula sakatu miako da hemen. Bai. Dominatzen jartzie oso importantia da. Aile! Piloteo errean bi atzelariak. Bikain. Olaran sartu da, atzera. Aile! Venga! Aile, voy! Bien. Aile! No! Balaster erki sartua. Ongi urrutia. Eta gero kanpora aldegin dio. Oso ongi sartu du pilota. Baina ezker hor maukitu duenean zabalerako bidea hartu du eta kanpora aldegin dio. Bana! Eta ez dute batere antzik izan lehen da biziko tantoak eta bigarren honek. Hau oso luzea eta gorra izan da. Bai, honek lau pelotarixek, pelote hauen ondo biltzen dizen pelotarixek di. Eta laurek aldabe jokatu peloteo luzien, eta erakutsi da katantu honetan bide horretatik zen. Peloti bizitxuala, igul jungo di jokaldi geixa erakusten eta hori. Baina, bueno, momentu ez, holan dauela pelotie, peloteoko partidua ikusiko. Aimar. Erreboteko zulotik baske. Venga, pújale. Eta korri egateratzen dutena biziagoa da. Bai, honek toke gehitxua dauko. Gorri xepe berez, peloteuen ondo ibiltzeko pelota di, igul nik uste dut nahi dabe Olaranen jokue geixa topau, Olaran bakigu artista badala aurreko zerin zenbakixetan, eta hori topetan nik uste dut pelota bizitxua jokatuko da bela. Oraingoan Aimarre gutxu egin du 2 eta 1, lehen biziko aldiz, aurretik dira gorri. Bai, horre arrotun
nahi izin daue pelotie, baina hau frontoi horretan oso kontuz handixeuk ibizu horre, eskerreko zare horrea, ze pixka gehitxu arrotzen bozu eta apur bat gurutzatzen bozu pelotie, segiduen juten da horra gora, da askotan ikusten da horrela juten pelotie. Venga, ven. Venga, suelta. Bien. Urrutia. Ocho. Ondo. Allez, l'aide. Ça sort sinon, tu me dis. Ah, il est si tu peux. Bon, Txo. T'as la place sinon, Sale bien. Atzelarien arteko borroka berriz ere. Amaikatik Bikain Aimar ongi baskere. Venga, Tomás, empuja. Encore aire, t'as la place, t'as la place, t'as la place. Eutsi baske. Partidue gogorra, ziren. Dai. Oso gogorra ere. Encore aire. Sale bien. Sale bien. Venga. Pasa arriba. Zokora Olarane, Gordaimar, Bikain. Errebote luzea. Urrutiak atzera. Ponte sale, Aimar. Encore. Sale bien. Sale bien. Venga, suelta. Voy. Barrura, Ponche, baske. Sale. Oso hasiera gogorra. Les deux. Oso Sinon, gogorra ere. comme tu veux. Eman dio. Ven. Venga. Errebote Urrutiaren zat. Barrura, Garaztarrak, ongi. Eta txartza eman dute. J'essaie de le faire avancer. Oui. Gauche à gauche, super qui regarde. Haikixe motzala... Saskiaren On s'en va pas, on met le barruan. dedans. On va 3 heures. Allez, c'est très bien, Thibaut, c'est très bien. Ia errepikatu ginen albo ikusi. Hemen dugu. Bai. Bai, argi. Garbi. Aimarrek ere ez du inolako protestarik egin. 3-1. Da, hori peloti eskumiaz barik, pixkat zabaldu da errebesez, unbiban, ze bazke aurreratut euki dau, eta olako pelota baju hauaz, errebesez hartu ezkero, atzeko atie zabalik euki dau, mineitzeko atzeko pareta botata. Eta, bitxu, eskumiaz kunba da parte botien, etxo. Oso labur geratu zaio, eraman. Baina kanpora. Oso behartuta. Erreboteatu behar izan du. Hau eta bat. Gorrixek pixka dominetan ikuste dugu. Ez ikusten eroso urdinak. Tiap asko dabil lepu erakusten Aimarrei. Eta pixka paseten motza eta rebotiak hau ez dago asko urtetan. Tomasek aldabe modun erun da hor dauko gero. Jandoke aukeri edo zerritxeko. Momentuz Gorrixek nagusi ikusten dugu. Encore, ensemble. Jan Olaranen lehen pasa. Gogoratu, bosna egin ditzaketela. Seigarrena, zuzenean aurkarientzat tanto. Erreboteko zulotik, eutsi Aimarrek. Aske. Ezpero Mari itxatxita zikoan ongi atera du. Ongi sartu du eta pilotak da ederra jo du gero. Eta horri esker, Urrutia bostetik, errebesez atzera. Bikaina benetan. Oso ama. Bai, argi ikusten da ez. Zeinek domineten da ben, zeinek topetzen da bene beste batez behatzela dixe. Lekuzkanpo eta atzeko ate hori, atzeko errebote baju hori zabalik lagatzen da benin. Hor txetxin da bine holan pelotie baju denin, frontonetan hori horra botatzen mozu aukerazko duzu zertantzen ditzeko. Eta bai aldeatik batetik eta bestetik, kantuek era horretan da bizitzen. Eta Aimarren pilotakadak asko behartu du baske eta ondoren gauza egoera aldeko bihurtu eta gero Bikain Doni Bandarra ere.
2-4, beste pilota bat atera nahi dute. Zakite, Montelaua nahi bada eta edo bizitxeo durena baino. Ez da betan asko jokatu duen. Bi baino ez. Gracias. Ça va vite à nous. Ça va vite à nous. Urrutiaren sartzea. Nik uste urdine topako da bela, Olaranen jokutik ateratzi edo Olaranen estartzi asko jokuen, ze bakigu oso arriskutsu dela. Orduan ba, igur peloti emoten dago, jotxu da nahi da eta lanerako gogoaz etorri izan. Dentro! Urrutiaren errebotea. Olaran normabikoa bikain. Urrutiak oso motzean erreboteatu du eta gero salduta geratu da. Engainatu egin du Olaranek eta bat ere arriskatu gabe, tantoa beretzat. Bai, holan pelotie bajue dauenin, Aimarrek horre nahitxe pelota gatxa eukidaben, ondo baztertute justo beren parien, baina sartun bidauz, lagaten bozue pasetan ez da urtengo bat bez, da horre aurrelarisek ona erungo da justu-guztuen, eta gero beste aurrelarisek aukera da naukez. Horretan arrezgau biza, eta holan pelotie bajue dauenin, sartun biza bai edo bai. Nahitxe gatxa eukizuk, sartun bizuk. Vamos! Bost eta bi. Oso luzea, baina ozta barruan. Allez. Mucho. Aimar errebesez, baita Baske ere, utz. Ies egin dio Saskitik. Lapurtarrari. 3 eta 5. Jota garbi-garbia galdu du. Bai. Ja, Tomas, vamos, esta. Hondazu esatu duguna, neko barruen sartu dago eta ez daugatu da puntatik urte dago. Esku-eskuen eken pelotia. Luzegi. Urrutiaren lehenbiziko pasa. Venga, vamos. Eta bigarren hau ere nahiko luzea izan da, baina aurreko horma behera egin du eta baleko. Está la plaza. ¡Búscale! ¡Búscale ahora! Eta orain Aimarren utxa honek ere pilota garbi-garbia zuen. Eta aurre xamarrean gainera, ia bederatzi kuadroan edo. Utx argi bana egin dute orain atzelariek. La parte lehen ezagoten mogun, horre pelotak errebesa estoko bidau, jakinde pelota motela dauela, ze eskumiaz horraz pelotiaz minaitxio oso gatxada. Eta errebesa sartu eskero gaina horra hurrien, ostabe peloti atzeko zulura bota eta dominatzen jarraitu. Horre zenda aparte pelota hartza galdu da bela, usteote ekibokau indala. Akats estrategikoa ere izan dela. Hori da. Orain pilota zaila sartu du Pumpagoran errebesez. Baske! Eskuinez. Jo! Zeinen dotorea Urrutiarena. Eta orain berriz Elkar ez dute behar bezala, nik uste Aimarrek ez diola behar bezala agindu. Ez dutza bai zurien irie, ez dutza garbieza, bera juntatzera nahiko deseroso hartu dugu pelotia. Komunikazio falti egon da. Gorrixen pelotie ez da bizi ixe, gorrixen ez da hori pelotie. Eunda 3 pilotaka da, denera. 14 minutu terdi. Errebesez. Baske. Sartzeko agindu dio, baina ezin izan du.
Eta pilota erraza ez zuen. Eta Tiap ondo behitxu dago, ikusi dago aimarratzeko zuren dauela, eta Tomas amarrin bari baurreatxua sortzi bueltan, eta nahitxe posturi lagai hotzapur bat, bixen bitxartera pelotie botateko, eta bere meritxu ikusko hor zelan lagatzen apur batak, bixen bitxartera botateko, dukidau bera meritxu tanto horretan behar. Hortxe oso behartuta, eta ies egin dio pilotak, eta bat eta huts aurretik izan ditugu Urrutia eta Aimar, gero Banna, geroztik aurretik dira Gorriak, eta gune honetan gainera aldea un pixamarrarekin, aurrera ane! Gaizka Muniategi daukagu gurekin Xavier Ruizer series honetako antolatzailetako bada. Gaizka, hasieran partidaren inguruan galdu nahiko nizuten. Partido gogorra doie, eta, ikusten dugu zean Olaranek ja gogo gazetortala, eta bera dira purtsuete ritmoa marketan. Aurten apustu sendoa egin duzu beste behin ere, 8 jardunalditik 16ra pasada, eta gaur 3garrena, eta 1085 lagun. Ziginen apurtzel beldurregaz, eta pasadan urtien txortxi emanaldi, aurten bikoizte egin dugu, eta, bakizu urduritasuna eta hasikeran, ikusi gendun urrikotik aurrera zelako ambiente eduki dugun, gaur ere, 1.300 pertsonetik gora, eta oso pozik, eta. Eskerrik asko Gaizka, jarrai dezala olatuenek, Jarrai dezala bai, iaz gogoratzen nahi, denda biziko jardunaldian eta 600 lagun, urrengoan 800, eta harrituta geratu ginen, eta aurten berriz, lehenbiziko jardunaldietatik orduko kopuruak, iazkoak, bikoizten ari gara, ikaragarria. Bai, ikusi izan, aziratik oi hartzuntxu hartzen da zizan, jente gixat orten, esan bidabe bai, igeze ondiok COVID-an zerekin ez ibala ondiok bete, baina alanda guzti alzan guztixe betetezan, baina aurten ja, jentiek bazkide abonu hasi orduko txapelketi hainbeste saldu da, dana saldu di, jentiek gogo askoaz Winter Series, eskola Winter Series hau ikusteko. Orain honetan, Olarane galdu du pilota garbia. Aire! Hementxe duzue. Ja, zer egin pentsatzen zijoan. Bai, eta partide doie, utz askoko partide doie. Bai, alaxe doa, bai, gogorra doa, baina utz askokoa. Bai. Atzera Baskek. Amarretik errebesez. Urrutia bizka bat pasatu egin du eramatearekin konformatu behar Olaran. Zazpitik eskumaz. Zapa gainekoa, bikaina. Erra. Luze ezker Orman. Bai, boteri ez dutza erain. Ikusi daue Tomas Zabalien dauela. Preso atrapaute, da zen daue hausian neuria. Da fenomeno da dau. Inderre larri barik, suabe, boterik ez eitxa, eta Tomasek hainka bizkorra daukez, baina aurrera ez iban heldu inundik inora. Barran bertan itxia be, bertan entregue dabe. Osa, que les paseo alik dari Artemio. Bakea luze. Aire! Bai! Punpalaster ezin Aimarrek. Eta badoazkie. Bai, hartu da abantaitxu hor. Zeitantoku nagusi zeten dabiz Gorrixek peloteuen eta igerritzen da hori markagailuen du bai. Urrutia. Sartu egin da eta atzera asko behartu du Baske baina eutxione. Aimar eta ezin baztertu egin zaio. Saski muturra zukitu bai, baina Saskian errenditzen ez du asmatu. 11 eta animoak dirauek, animozko txaloak. Dabiz eroso bapede urdinek, Dabiz euren leku etopetan kantxan, Gorrixek nagusi zeten Dabiz. Eta hori igula horretik joan izen bazan hori peloti ezartu ingo ban, ez? Atzetik jende beti... Barruan. Bai, barruan. Barruan. Beno, ez du argi ikusi, ala? Azkenean zer eman dute? Bastakitzu,
Azkenean zer eman dute. Berrikusteko eskaera egin aldu, hemen, begira, hemen ormabikoa zerantzun dio, eta botea. Txapa, zagone bani. Niri ala iruditzen zait. Bai, nahiko garbi txapa izan da. Bai. Eta Bien, bien. C'est ça. tantoa urdinentzat beraz. Tanto azken urdin joan da. Arrière, c'est bien. Celui-là, là, alors. Montez-là. Eta bezkatu gorrixek aukeria daukena berrikusteko. Atzera Baske. ¡Pújale! Aire, cada plaza. Eta ormabiko horretan, Urrutiak ez du batere asmatu. Ez du batere zabaleratu pilota, baina gero Olaranek berak ere ez du oparia eskertu. Zortzi terditik barrura Urrutiak. Aurreratu eta errebesez atzera Olaranek. Eutsi Aimarrek. Baske, zortzi terditik eskumaz. Allez, Silon. Olaran. Pelota horreaz goitxi beran nitxe oso gatsa da. Hortik alboti jokatu dira Aimarrek eskumiaz eta aldanik eskeratu pelotia. Amaikatik berriatu harra. Amaika terditik bidartarra. Sinon. Aztertu egin zaio, Olarani errebotea eta barruan eta pilota zaila sartu du. Oso Aimarrek. gatsa. Ponte, sale bien. Sale bien, ancho. Suelta adentro. Solo. Barrura esan dio, baina ez dio jaramonik egin eta ondoren arrazoi txarra. Bai, Ez du asmatu. Oparixi zena Tomasena hori, horre jando zabalin egon da berak zabalera botatza, horra botaten botazu, ja aukera asko bestiantzako tantu itxiko. Hortxe guzue. Eskura etorri zaio. Eta berriz ere, Txapagenikoaren bitartez, tantoa, 12-5. Olaranek 4 egindako. Urrutiak bakarra. ¡Aire! Eutsi Baskek. Eso es. Búscale ahora. ¡Aire! ¡Venga! Urrutia saitzetik atzera nahi, baina Bien. ezin du. Ez da bizgustora, Ez da bitza bat ere nahi guztua. dabe sozelako jokue topau, arrieskaute, ezin dabe, ez dabe lekue topetan. Nik uste hot, pixkat estrategisia datu diko dabela, peloti bizitxu hau ataz, pelota baju hauaz, gorrexek nagusiz. Horrera nik uste hot, aukeria daukenin, peloti aldatu, bizitxu hau hartu eta beste motako partido bat diko dabela. Pic. Seiterditik, Olaran. Aimar. ¡Aire! Era pilota da, ongi pumpagoran, Baske. ¡Aire! Urrutia. ¡Talaplas! ¡Tranqui, talaplas! ¡Ponte, sale bien! ¡Ponte bien! ¡Sale bien! ¡Sale! ¡Venga, toma! Seiterditik barrura errebotea. Ongi pumpagoran, Baske orain jokaldia, errazeldu da. Atzera txibok, irten, eta hori ere, kanpora. Azkenean, justu xamar, baina kanpoan izan da. Bai, nahi zen daue, kusi daue, ez duen heldu dela, justuen, da sozer bota, baina ez dago bape ondo bota. Hor duzue Baskeren ormabikoa, Bien, chico, très bien, heldu erraxamarra eginda, baina gero sareak ez dio behar bada Allez, de suite. mugimenduak nahi bezala egiteko leku askorik ere utzi, eta hemen bai, etxian errebotea, baina kanpora. 14, lehen da biziko jokoa eskuan dute gorriek.
Sake luzea ona. Ponte bien. Voy. Dentro. Urrutia. Pasatutako pilota. Jaso Olaran. Eutsi. Aire. Ponte, sale bien. Entra, venga. Eskumaz Urrutia. Eta oraingoan bai. Ongi joan da pilota horren bila, sartuta ia aukera garbia zuen, baina oraingoan asmatu du, eta tira, jokoa irabaztea oso zail jarri baldi mazaie ere, bigarrenari begira, ez zaio, gaizki etorriko orain konfiantza pixka bat hartzea. Bai, hori daukezetak ez, neitxe lehenengokuen emoten da benez errez galtzen jun edo errez galtzeko bidie daukiela. Bigarrena beste set barri bat da, beste estrategisa bat aldozu bat da, beste pelota bat da, beste mentalidade bat, eta beste partido barri bat izango azan mogun hartu, eta bitxu, beste erabateko emaitza urten alda. Aide. Venga, chula, llega. Atzera Urrutia. Gautzi dute Olaran eskumaz. Unpagora Neymar. ¡A tu lanza, dale! ¡Ponte! ¡Sale bien! ¡Venga! ¡Dentro! Eso es. Arrura. Tranquil, la plaza. ¡Gol! Zabalera. Baina kanpora alde egin dio. 15 eta 6 barkamena eskatu dio orain Urrutiari, bueno, arrisku handiak hartzea zen hori. Bai, kontu baina nebala ja zeta maitxu, eta zet barrexai begire jarri. Eta hemen duzue lehendabiziko joko honen irabazleetako bat, Jan Olaran. Jan, habéis dominado en el primer set, ¿qué tal te has sentido? Bien, el primer partido siempre está difícil y pues entramos bien en la frontón, jugamos bien como pareja y no, todo el tiempo castigamos el fondo, no hacemos tantos y ahora hay que seguir trabajando así sin fallar. Habéis comenzado un poco nerviosos quizás. Sí, va normal, como todo el mundo, el frontón lleno, pero no, juegan bien. Acaban a 6, pero no reflejó el partido y creo que vamos a tener difícil. Gracias, Jan, ánimo. Jan Olaran, orain atxeden alditxo hartzera, eta guk berriz iragarkietarako etenaldi labur bat egingo dugu, eta berehala gehitu zuen, partida honen bigarren setarekin, eta agian ez da azkena izango. Sigue, que a mí no me molesta. Vamos a bailar la noche y la madrugada.
daukate Urrutiak eta Aimarrek edo berdintzeko aurrera atera beharra 15 tanto egin beharra daukate bigarren joko honetan. Hirugarren bat izan dadin, oraintxe ordu erdi partidak 189 pilotaka da Urrutiaren sakea. Pilota barrizatu dabe, pilota bizitza haue, nik uste dut beste erabateko estrategizie urtengo dabela eset honetan. Erki gurutzatu sake hori. Sale bien. Sale bien. Venga. Arrura. Compa, sale alto. Alde. Ponte. Bien, chico, bien. Aile! Cherche. Silence. Voy. Much. Sartu egin da olaran, normabikoa eta tanto. Pardon. Bai, armabiko darra, saltotxua sartu dago eta ondo markaute. Fenomeno gota dago. Sarera. Bat eta Usgorri. La misma, Eta berotzen hasi aurretik, edo tira, zestaz berotzen hasi aurretik, eskuz aritu da atzeko txokoan, olaran, eta ondo gero. Fenomenu da, beren etxien, bere trinketi edo, bere frontoie, beti onda pelotiaz, barnotze zer modalitate, danekin Alaz ere oso ongi egite honen. oso ondo. Txapelketak sort eitxitxue bertan, po albuen bizida, eta 3 egunien usteot partiduek jarraixen, jota katu hain barik, iparraldetik, leko danetatik guten dit, txapelketea jokatza da, pelotiaz bizizen dan familia batetik dator, eta argi ikusten da hori. Bai, oso egoki jaritu da, eta deigarri gertatu zen, sekula ikusi gabe nengoen. Zestaz jokatu aurretik inor eskuz berotzen. Jadartze berotu dago, Zer dipatzetan urten daue partidure. Orain honetan Baskek nik uste berak eskatu diola, baina gero ez du ongi neurtu, pixka bat pasatu egin du pilotak, bat eta bi. Bai, pixka komunikazio horrek dabe, zure nire pixka zuzie. Arraru eitxazten da gorrixek, urdine pelota bizitza eta dabe, estrategisi aldatzea harren, baina gorrixek ez dabe urdine pelota barreinaz hasi jokatzen horreku bai. Lehenengo zetien pelota patalaz nagusi zendi argi eta garbi, pixkate arraru bitxan duazte estrategisa hori. Ea, nori egiten dion on. Jatiatu egin zaio, ematera joan da. Jatiatu egin zaio eta zuzenean lurrera, 3 eta bat. Bai, izan dago, Guztu-guztuen ona botaten badakite, jando horregongo dala ja topetan, eta neixo eta arriskau pixka, soltau apur bat, eta baina ez dago, katia usok esasun bon, katia oiako eta lurrera junta, zuzenien. Olaranen sakea. A deux. Voy. Llega atrás. Allez. Lâche ahí. Pardon. Eta urdinek ez dute aurreko tantoan horri ikusi egin dute komunikazioan, orain honetan urdinen aldetik ere ez dute ez da behar bezalako elkar ulertzerik izan. Eta 4 eta bat, eta ez dute lortzen eroso sentitzerik eta ekimena eskuratzerik eta behar bezala bultzatzerik azte pilota eraman duen Janek. Urrutia! Bikain. Bai, laga izan botzan jandok tiabe nahiko errez sartzeko moko pelotiok ioz, luze bai daue Tomasek, baina bera sartzera junta eta zin sartu. Baina bai, esatezun moduen urdinek txako ikusten ginen egin abez eroso, nahi da beuren joku etopau, baina ezinen dabiz, ia oin pixkat topeten badabe pare bat tanto hartu, apur bat hartu konfiantzie eta partiduen sartzen azten badien. Kanpora.
Eta ja palau aldiz gertatu zaio gauza bera, atzera jotzen hasi errebesez, eta ezker hor maukitu eta kanpora. Eta Urrutiak 6 galdutako baditu jada. Bai, utzasko itxen da biz. Egindakoak 4 eta galdutakoak 6. Olaranek berriz, egindakoak 6, galdutakoak 2. Atzera Urrutiak. Taraplas, tranquil, taraplas. Aimar. Aire! Urrutia. Taraplas. Kontuz. Eta Zaketik ituzta. no ere zalantzan geratu nahi, baina ontzat eman dute atzera Urrutiak ez du basmatu horrere. Eta nago ere zalantzan geratu nahi zorrekin, Gainean. Atzera Olaranek erreboterako aukerarik gabe geratu da ordea. Aimar, eta hor izan da zalantzako jokaldi bat. Olaranek ez ote du, edo hemen, begira, hor Baskek ez ote du pilota ukitu. Neu baiezkoan geratu naiz, baina... Baina raru, jazten Aimarrek eta ez protestau, ez dau gestori behin, ez dau... Da, nintzako garbi kutu da horre. Eta gero Urrutiak aukera garbia izan du, baina ezin du. Bai, ez da sartzen. Zulorik ikusi. Tomas Epe. Euki daulekuen nahi beste atzien, piskate gehitxua arrotute, suabetxua bota, baina arrotu gehixa, suabe jundeixin atzera, berei bota dau eta eskuskure botatza tiapek nahi besteko leku ekitxe atzien. Bigarren jokoa 6 eta 2. Gorrientzat, lehenbizikoa irabazi dutenentzat. Orentxe utzi behar diote ba. Urrutiak eta Aimarrek. Sartzeko agindu dio, baina ezin izan du. 7 eta 2. Bera peukida begiz izan, bote korrido sartzeko moduen. Zeuken olako nesesia die Tomasek arrisketako hori sartzen, baina sartzeko sartzata. Eta bote pronto faio bindu. Urrutia atzera saesetik irten egin zaio eta jaso. Beste aukera bat. Sartu izan balu aukera garbia, baina horretan ere ez du asmatu ez da bat ere eroso. Doni bandarra, Doni garaztarra, eta... Domineten da ben tantuetan tantu bestiei jautzeako, ez da biz bat eroso. Horbe, ondo indau, ondo dominaute, bota du atzera, txitxaka topetan, aurrera junda topetan, baina ez da biz hori konfixantza puntu bizun horrek peloti eta dana gazkuteko eta hori faltagakue. Entra otra vez. Ahí dentro. Timeli. Si no. Amelio. Eta atzelariak izan du hor tantoaren merituaren zati eder bat, bien tartera agindu dio, eta alaxe egindako jokaldia izan da. Zatza tiap, xien tartera botateko, baina gero jandope ejekuzio izaten dana perfektu izan da, txapagain gainien. Bikain. Ez da erresa moten baina ez da erresa hori jokaldize botati. 9 eta 2. Eta pasara handia hartzen ari dira Urrutia eta Aimar. Bai, tanto eroso, estabel lekuetopetan. Gorrixek oso nagusi. Eta ez, beste munduko ezerrein barik, Ez dago esaterik ikaragarrizko erakustaldiaetan ari dira, edo ez. Eta beste galdutako bat. Lekutara alde egin dio, bestela errebotean ere gora zijoan, eta gora joan da, baina ezker horren ere, sarera, 10 eta 2 gorriak aurretik eta zaleak ari dira saiatzen, baina
Búscale ahí, vamos, Tomás, venga. Búscale. Aldamodun junda, bote korrido, ez dago gatu da gero oso gorakoako. Entra, entra. Baske! Sale bien. Venga, ahí tienes. Ahí desilo. Olaran punpa laster sartu eta erraz 11-2 eta jokoa eta partida bera erabat hautsita. Bai, digan zetonetan be, hasieratik, gorrixek hartu dabe agintie, eta kontrolpe osuen, beste munduko izerrin barik, ordoi ez, abantaia oso onditxaz. Allez. Amelio, pásalo. Allez. Rebote ederra. Eta 12. tantoa gorrientzat. 12-2 eta partida otzadoa gorriei ezintzai ezerkendu, beren lana, txukun egiten ari dira. Galdutakoak askoz gutxiago dituzte eta piloteoan nagusitzen eta Olaranek egindakoak batzuk eta gorriei ezintzai ezerkendu, baina urdinak oso ahul. Une batez ere oso sentitzerik ez dute lortu eta une batez ere ez dute eman gainera partida irabazteko edo pixka bat behartzeko itxurarik. Ez, momento, ez modun, ez dago momento bate, sozelako susperraldi bat edo egin aldaganik edo, momento baten bez, eta markagaiek hori erakusten dau. Orain honetan Olaranen hormabikoa ez da sarera heldu, ongi aurreratu da urrutia, eta gero hemen txeuzue, ozta, sarean sartzera zijoala, ongi bildu du ezker hormari asko heldu dio, eta Baskek ezin. Bai, kaso honetan, mota honetako sariaz be, aurrelarixek sarie gogorra bazan, askoz be, konfixantza gixasoi sarian kontra, bakizu ez daukuzu lehenungo peligro hori, sarian kontra apoieteza gero, eta ez daukuzu minarteko peligro hori, baina mota honetako sarikin beti juten di beste mesfidantza bat azo, beti digerren aurrelarixek aldamoduen sartu eta aldamoduen bota, Atzera, Olaranek. Venga, suéltale. Bien. Urrutia. Aimar, Ramaikatik errebeste. Ponte, sale. Venga, ahí tienes. Arriba todo. Hor dago Baske. Baina ezker horman sartu zaio eta ies egin dio. 4-12. Hain hori ez dauke konfixantzeak urdinek, zortzigarren tantuen geldi alditxu eitxeko aukerie dauke, eta ez geratu ez izebez. Ja, partidatik irten da. Sake luzegia, 3. Ongi gurutzatua. Tino! Barrura, Olaranek punpagoren sartu, zuzenean zabalera, eskuan zuen. Baina ustaiaz jo eta kanpora egin du pilota. 13-4. Bai, sartzeko peloti euki dau, baina leko nien sartu, nieitzeko leko aproposa, baina konfixantza faltiek horre gauzak ekarten dabe. Sakea mototzean gurutzatua, atzera Aimarrek. Amelio, lau! Ondo, zaila sartu du oraingoan berriatuarrak. Olaran, atzera. Sale bien, No, venga. Eta ezin. Espero baino askoz ere luzeago irten da pilota hori. Errebotetik, 14-4 eta azken tantoaren faltan eta
hasieran esan dugu, gogorra partida gogorra, baina espero baino askoz ere errazago hautsi da. Askoz be, nik usten eba, pelote ora urdinek euren aurkarixik izango zile, ez? Baina ez pelote ora, ez pelota bizitxaz, jokuan aspektu danak geixo izen digorrixek, eta esan dugu modun, beste munduko izerrin barik. Geixo izen da urdinek hau libili dizela, gorrixek joko haundixein da bela baino. Ormabiko hau kanpora joan zaio. Olarani galdu duen, haueko aurrelaria galdu duen hirugarrena izan da. Eta begira zein dagoen horre. Aitor Elordi. Zurazo maila bian lautzerdiko txapelketa nagusiko hirugarren postua lortu zuen mutila. Bai, txapelketa darra jodatu dau. Bai, horixe. Egon ginen final aurrekun Bilbon, animetan, lagune dut, haitxe bertsuarra data. Eta bera ere hanbizi. Eta bera behan bizi da, eta ebilinen animetan, baina genia izan, baina bueno, fronto guztixe bera zegozan, amaitzu zani partidu txalo zaparra darra jasoan, eta egiz ezan txapelak entzeko txapelketien dau. Bai, horixe. Eta torri urtean, horri izango da, final laurdenetako ligaskan zuzenean. Aurre kanporaketari jokatu beharri gabe, final zortzinentakori jokatu beharri gabe, bere merituz. Barrura urrutiak bikain eutxi. Silo! Da la plaz! Eman egin dio. Osta libratu ditu goiak. Venga! Eso es! Voy! Ongi Olaran. ¡Aile! Les deux! Sinon! ¡Ponte otra! ¡Sale bien, Tomás! ¡Bien! ¡Venga, Errebote ponte luzea. bien! Erki asko. ¡Otra! ¡Venga! Barrura, txumpagoran bikain. Eta kaldutako bakarra du aspek, Eta hortxe bukatu da partida. 15-5 irabazi dute Olaranek eta Baskek. Eta Esproan saikapelketatik heldutako bikoteak lehendarizko jakunamian pasara haundi hartu. Hane burua mendiara, aurrera! Fernando Azkaratekin gaude.